Eskerrik asko, presidente Andrea. Guardion, 2018 urtea hasi berri dugun honetan, heriotzan amaitu diren 6 istripu larri gertatu dira. 8 langile joan zaizkigu lan istripu baten ondorioz. Lehenik eta behin gure doluminak eta elkartasuna beraien familiei. Urteko lehen hildakoa langile autobus gidari bat izan zen. Urtarrilak 4ean Aretxabaletan gertaturiko istripu batean motor batekin aurrez aurre talka egin ondoren zendu zena. Bigarrena Oiartzunen kamioi gidari bat, ibilgailua astartzen ari zela bere kamioiak harrapatuta. Hirugarrena Bilboko portuko azpikontrata bateko langilea, itsasontzi bateko garabi bat garbitzen ari zela, jasomakinarekin batera uretara erori zenean. Urtarrilak 25ean Indiko itsasoan Bermeoko enpresa bateko atunontzi batean beste lan istripu baten ondorioz Ganako arrantzale batek bizia galdu zuen. Hemendik urrun gertatu den arren eta arrantzalea hemengoa ez izan arren, gure enpresa bateko langile bat zen. Arrantza sektorean ematen diren lan baldintza gogorrak sufritzen zituen langile bat. 5. istripua atzo goizean bertan gertatutakoa. 2 gidari hil ziren atzo Galdakaon gertatutako istripu larrian. Autobus gidari bat eta kamioi gidari bat. Eta aurtengo azken istripua atzo arratsaldean bertan gertatutako istripua. Beste 2 langile hil ziren Loiun. Beraien lan jardunaldiko atsedenaldian zorigaiztoko ezbehar batean. Beltza benetan atzoko eguna. Hildako langile hauei izena jartzea baino asko zerrezagoa da zenbakiak jartzea. Hotzagoa, baino atzean errealitate gordin bera. 8 hildako hilabete batean. 2017 urtea emaitza oso txarrekin amaitu genuen. Lan istripun ondorioz hildako kopurua, langile kopurua, aurreko urtearekin alderatuz, ez zelako inolaz ere jaitsi. Eta azken 3 urteetan joerak bere horretan jarraitzen du. Askok argi ikusten dugu orain arte plantatu edo hartu diren neurriak ez direla nahikoa izan. Ez direla eraginkorrak izan. Beraz, zein iritzi duzu benetan eraginkorrak izango diren neurri berriak hartzeari buruz? Eskerrik asko, Otamendi Andrea, erantzuteko. Eskerrik asko. Ez diazu erantzun, baina bueno. Lan eta Justizia batzordean hainbat agerraldi eskatu genituen eta sindikatuen eta enpresa elkarteen iritzia entzuterakoan kasu gehienetan bat etorri dira egoera irautzeko hartu beharreko lehentasunezko neurriak aipatzerakoan. Guztiz bat egiten dugularik beraiekin. 2 dira nagusiki. Bat, prekarietatearekin amaitzea. Lanean hildako langileen kasuen ardura neurri handi batean prekarietateari eragozten diogu, gehiengo handi batek. Baita osalaneko zuzendariak ere. 2017 izandako lan istripuetan eta oraintxe sufritu ditugunetan ere, behin eta berriro errepikatu da argumentu hau. Lan baldintzan kaskarrengatik izan direla istripu horietatik gehienak. Horregatik eskaera zuzena prebentzioari dagokionean. Lanean prebentzio neurri zorrotzagoak ezar daitezela. Eta bigarrena ikuskaritza indartzea. 38 ikuskatzaile ditugu eaen eta 13 ikuskatzaile orde. Lan ikuskaritza indartu nahi duzuela aurreratu zenuen, ikuskatzaile bat gehiagorekin, eta arriskuen prebentzerako 6 ikuskatzaile orderekin. Baina kontxo, gaian sakontzen badugu, sorpresak aurkitzen ditugu, ikuskatzaile plaza hori ez da orain sortuko. Kontua da, 44 ikuskatzaile plaza daudela transferituak ona eaera, baina 6 plaza utxik zeuden. 6 horietako bakarra da bete dena. Zergatik ez daude 44 ikuskatzaile lanean, behin eta berriz eskatzen baldin bada, eta esaten baldin bada ikuskaritza indartu behar dela. Arriskuen prebentzierako ikuskatzaileen ordeen kasuan, estatuak arautu behar du figura hori. Ikuskatzaileen iritziz ezinbesteko figura dana. Baina dirudienez, eaen lo egon gara eskaera horretan, jakin dugunaren arabera ez omen da aurreikusten figura berri hori sortzea 2020-rako. Hori horrela da sailburuan beha. Ezin dugu ezarragin hemendik. Otamendi Andrea.